Kaixo, ni gaitzetarianaz, FP bidasoan erdi zikloa aiten elektrizitateana, eta gaurkoan Siemens V20aren variadoria esplikatuko izet pixkat. Variadorian datuak berrerazteko, lehenengo inberko duguna da, menua, dena itekoan menuari sakatuko dugu, eta P000 irua agertuko dugu. Honekin, emango diogu okei eta batian utziko dugu. Berriro okei gordetzeko. Orduan, oain jungo gea P00 amarrara. Berriro emango diogu okei eta hemen jarriko dugu 30. Goraka emango diogu 30 arte. Okei emango diogu gordetzeko eta oain gora egiteakun P0 P0 iritsiko gara. Hemen jarriko dugu 21. Okei? Eta klik bat entzun beharko duzue, horrek esan nahi du, berreraz egin ditula datu guztiak. Balio guztiak berrezarritakoan, motorraren plakako datuak sartuko ditugu. Orduan, jungo gea P0 ok emango diogu, eta lehenengo eskatzen digu voltioa jartzea. Nere kasuan, txapa motorren 400 voltio sartu bertut. Orduan, emango jot fletxita goraka. Eta gordetzeko okei emango diogu. Urrengoa joango naiz, 305ean, jarriko dugu amperioak, 0,44 nire kasuan. Okei emango dugu eta gorde egiten da. Urrengoa 307. Izango dela motorraren kilobatioak. Nire kasuan 0,12 da, orduan ez dute zer aldatu behar. Ok emango diot gordetzeko. Urrengoa 308. Hau da kosenu de fi. Nire kasuan 0,75. Hemen ez da jarri behar 0,75 jartzen badu, ez da jarri behar 0,075, baizik eta 0,75. Gerletuko zela 0,650. Emango diogu okei gordetzeko, eta 310 joango gea. Hau direla erzioak. Nire kasuan, Europan nagoelako, 50 izango dira, orduan. Ez dute zara datuko, eta okei gordetzeko. 311 joango naiz, eta hemen revoluciones por minuto. Nire kasuan, 1385. Igoko dut, balio horretaraino, eta, okei emango diot, gordetzeko. Horrela, motorraren plakako datuak ezarrituko ditugu. Makroak aldatzeko, datuak sartu ondoren, menuari emango diogu, eta zazpiraino igoko dugu nire kasuan, zazpila erabiliko dutelako. Zuek beste ozer erabiliko baduzue, gora edo berarekin aldatzen joango zarete. Nire kasuan, zazpi denez, okei ematerakoan klik egin beharko du. Klik egiterakoan ikusiko dugu konfiguratua dagoela zazpira. Ez badizue makroak sartzen uzten, da nivel de akzesoa gutxitoa dakazuetelako. Emango diogu P000 iruan okeiri, eta bat berrian 3 jarriko dugu parametro gehiagora sartzen uzteko. Emango diogu okei, eta horrela ezin bazenuten sartu makroetan, orain posibleko duzue.
Orain motorrak 2 hiloetara nola egiten duen azalduko dut. S bata akzionatzerakoan, motorrak alde bateraga biratuko du. S bia zarpantzerakoan, sakatuta utzita, beste alderaka hasiko da. Hau, deskonektatzerakoan, beste alderaka hasiko da joaten. Hau gelditzeko, eman berko diogu gure eskuekin zanpandua S0 hori, eta gelditingo da. Inokentzerakoan berriro biratuko du. Orduan, S bata deskonektatuko dugu, eta motorra gelditingo da.